Ainhoa Intxaurrondieta, GHK-ko presidente hoia, eta egun zinegotzi eta baita Gipuzkoako batzarkidea ere. Egun da, eskerrik asko gurekin izateagatik. Berdin, eskerrik asko zuei. Joan den asteazkenean Azpeitian egindako hitzaldian azaldu zenuenez, Zaldibarren gertatu denak bi krisi eragin ditu, krisi ekologikoa eta krisi instituzionala. Azaldu guzu pixkat zer esan nahi duzun horietako gitzarekin. Bai, nik uste dut, agerian gelditu da gabezi ugari daudela, ez? Nik uste dut, aipatu nuen eta nik uste dut importantea dela esatea ere, guzti honetan zera pixu handiena duena dela berez gertatu den drama humanoa, ez? Oraindik ere bi behar egin ditugu lurperatuak, zabortona azpian, eta hori aipatzea iruditzen zaite badala justizia askoa. Eta gero ikusi, krisialdi, aurpegi asko dituen krisialdi baten aurrean gaudela, ez? Batetik ikusten dugu krisialdi ekologikoa, ez? Ikusten ari garenagatik kutsatzen ari gara, orain momentu honetan, ez? Airea, lurra, urak, arazoak ematen ari da, Ego Ibaian, eta bar. Eta hortaz aparte, krisialdi ekologikoa esaten nuenean, edo aipatzen dudanean, da ereduaren krisialdi bera, ez? Ikusten dugu hainbat eta hainbat alditan esan duguna ez dela bideragarria, etengabe, ez? Produzitu, kontsumitu eta bota, eta gai arriskutsuak baldin badira ere berdin dela, eta mendizulo batean izkutatzen ditugu, eta askok kontzientziak lasai dituzte, ez? Hori egiten dutenean, eta pixka bat orain agerian gelditu da, kudeaketa txarra hondakinekiko, ez? Nola egiten aritu garen urteetan eta hamarkadetan, eta denbora asko daramagu esaten ez dela zuzena, eta orain hori da agerian gelditu dena krisialdi ekologikoaz, eta gero zabalago azaldu dezakegu, Eta gero ja krisialdi instituzionala. Batetik, ez da eredu jasangarria, horrelako azpiegiturak, ez? Egiten dituzte edo egin dituzte privatizatu, enpresa pribatuek atera dituzte izugarrizko mozkinak, teken ekonomiko izugarriak, milioi euro asko, eta gero kaltea egiten da sozializatu edo gizarteratu, ez? Kaltea gu guztiontzat eta etekin ekonomikoa gutxi batzurentzat, ez? Hori batetik, eta gero bestetik gertatu denean, larrialdi egoera gertatu denean, ez da jakin izan erantzuten egoera horri, ez? Eta informazio kontraesankorrak hasiera lehenengo momentutik, deskoordinazio izugarria lehenengo momentutik, eta horregatik esaten dut agerian gelditu dela, batetik hondakinen eredua ez dela zentzuzkoa, eta bestetik, ez zaiola erantzuten, ez dela egoki erantzun, ez? Sakonduko dugu bakoitzean pixkat, hasiko gara krisi ekologikoa deitu duzunetik. Ekoitzi, kontsumitu eta bota, aipatu duzu, alternatiba zein izango litzateke? Ze beste eredu jarliteke mahai gainean? Hori oso ondo zehaztua dago, ez? Eta Europatik hala datorkigu, eta oso ondo zehaztua dago, eta barneratua beharko genuke, ez? Ahalik eta gutxien hondakinik onena da sortzen ez dena. Orduan, ahalik eta gutxien sortu behar da, sortu aurretik produktuak erabat berrerabili behar dira, gaitasuna izan behar dugu guk bertan beste erabilera batzuk emateko edo, baina hondakinen sortu bilakatu aurretik beste erabilera batzukin ekidin sortzea, eta behin sortuta birziklatzea, ez? Baina ikusten dugu gaur egun bizi dugun ereduan, orokorrean bizi dugun ereduan, hondakin tonak geroz eta gehiago sortu, geroz eta etekin ekonomiko handiagoak lortzen dira, ez? Bai, zabortegi batean isuri behar baditugu, kobratzen dute, enpresa pribatuek kobratzen dute isuritako tona bakoitzeko, eta erraustegian berdin, ez? Orduan, geroz eta tona gehiago, geroz eta gehiago etekin handiagoa dute enpresa pribatu horiek. Horregatik hori hasierako akatsa edo hasierako abiapuntu okerra da, ez? Hori aipatu behar nizun hurrengo puntua, aipatu duzula
ez dela onargarria edo ulertezina dela zaborren kudeaketa bezalako zerbitzu bat pribatizatzea, horrek sortzen dituen infentiboak kontutan hartuta, orain aipatzen ari zinena. Bai, azkenean hondakinak tamalez denok sortzen ditugu, gure egunerokotasunean sortzen dira hondakinak, eta hain oinarrizko zerbitzua izanta, ez du bat ere zentzurik privatizatzea edo esku pribatuetan uztea, ez? Horrek beharko luke kudeaketa publiko bat eta guztion mesedetan izan beharko lukena. Eta kudeaketaz eta ereduaz ari garela, atentzioa deitzen du baita Zaldibarko zabortegia hondakin ez arriskutsuen zabortegi bat zela. Alegia horiek ez badira arriskutsuak, zein dira arriskutsuak, edo non jartzen da muga edo zer dira arriskutsuak? Ez, hondakin arriskutsuak jasotzeko baimena bazuen, berez inerten zabortegi bat da, eta teorian hor badago banaketa bat, ez? Inerten zabortegiak jasotzen dituen produktuak edo hondakinak edo dira organikorik ez dutenak, baina kasu honetan gertatzen da ikusten dugu inerte zabortegi bat dela, baina badauka baimena adibidez loiak isurtzeko, eta loiak dira organikoa, baimena bazuen ere amiantoa isurtzeko, eta ez arriskutsuetan amiantoa arriskutsua da, ez? Gertatzen dena, bazeukan zelda independiente batean isurtzeko baimena, eta hori da etzena egiten, eta hor badaude gauza arraro batzuk. Gauza arraro batzuk, kudeaketaren ardura kasu honetan Jaurlaritzaren zen bitartean? Bai, Jaurlaritzak egin behar zuena da ikuskaritza eta bere baldintzak, Jaurlaritzak ematen du ingurumen baimen bateratua, ez? Eta ingurumen baimen bateratua da, aktibitatea arautzeko edo baimen bat. Eta baimen horretan datoz neurri zuzentzaileak, nola kudeatu behar diren, hondakin mota bakoitza non kudeatu behar den, perimetroa non den, gero zabortegi batean, euria egiten duenean, ur hori hondakin tartetik pasatzen denean, kutsatu egiten da. Orduan lixibiatuak bilakatzen dira, lixibiatu horiek nola tratatu behar diren, hori da ingurumen baimen bateratua. Zer gertatzen da, kasu honetan, Jaurlaritzak baimen bat ematen du, baimen hori ez da bere horretan bete, beste modu batzutara kudeatu dute, eta Jaurlaritzari dagokio ikuskaritza egitea eta bete araztea, eta hori da ez dana eman. Orain testu inguru honetan, badira egun batzuk Jaurlaritzatik ere onartu zutenak, enbudo moduko bat sortu dela, hondakin industrial horiek, Zaldibarrera eramaten ziren hondakin guzti horiek, ez dakitelako oraindik nora eraman eta joan den astean ezagutu genuen, GHK-tik bertatik egindako proposamena, aztertuko zutela, ea horiek, hondakin industrial ez arriskutsutzat jotzen diren horiek, eramateko aukera erraustegira, Zubietako erraustegira. Hori, batzuek salatu duten ez behintzat, erraustegiak ez du baimenik olakoak erretzeko, zertan da hori? Bada urteak daramagu horrekin, ez? Hori salatzen ere. Azkenean, Zubietako erraustegia teorian hiri hondakinak erretzeko egindako azpiegitura bat da. Azpiegitura hori lehen esan dudan moduan, kasu honetan ere pribatua da. Azpiegitura pribatua da, Urbaserrek eta gero Gipuzkoako beste 4 enpresa txikirekin ute batean edo sortutako azpiegitura bat da, baino badaukagu horrelako 35 urtetako lotura bat enpresa pribatu horrekin. 85% ordainduko da azpiegituraren eta kudeatzearen 85% edo ordainduko da erabiltzeko aukeragatik, erabili edo ez erabili. Eta gero 15% udalek ordainduko dute erabileragatik, tona bakoitzeko. Orduan, berez hiri hondakinak erretzeko azpiegitura bat denean, orain esaten ari dira, hondakin industrialak ere emango dituztela, eta horrela egingo dena edo lortuko dutena da Urbaser bera etekin ekonomikoa handiagoak ateratzea, eta diru publikotik edo udalek ordainduko dugunetik ordainduko dugu azpiegitura, ez? Eta gainera, pentsatzen dut hiri hondakinak erretzea oso kutsakorra bada,
pentsa hondakin industrialak, ez? Eta ez arriskutsuak baldin badira, Zaldibarren dauden amiantoa eta bar, larritzen hau. Zuek ere, behin eta berriz salatu izan duzue, Gipuzkoan sortzen den zabor kopurua kontutan izan da, eta hartzen ari zen norabidea kontutan izan da ere gehiago, ez zela inondik ere beharrezkoa halako azpiegitura sortzea. Agian plan hauek horrekin ere badute zerikusik? Bai, eta froga besterik ez da, ez? Zuk azpiegitura bat diseinatzen baezu, dauzkasun, errealitatean dauzkasun tonak erretzeko, ezin duzu onartu tona gehiago. Eta kasu honetan, onartzen ari badira, aukera badagola hondakin industrialak erretzeko, da ja gaindimentsionatua zegoela, ez? Urtetan esaten ari garena. Eta azkenean hori da bidea, guk argi daukaguna da hondakinen bidea eta ikusten dugu praktikan, ez? Poliki-poliki tonak geroz eta gutxiago sortzen ditugu. Herritarrek askoz hobeto egiten dugulako, instituzio batzuk ere, bide horretan jarri direlako, ez? Orduan, hondakin tonak gutxitu ahala, azpiegitura zurrun hori, tona kopuru berdina erretzeko diseinatuta dagoen azpiegitura hori, geroz eta gaindimentsionatuago geldituko da. Eta ondo egiten badugu, eta 35 urtetan ondo egin behar dugu, ondo egiten badugu, errauskailu hori gaindimentsionatua gelditu da. Orduan, bilatu behar dituzte beste bide batzuk. Eta kasu hau ondo etorri zaie, zea industria hondakinak erre, edo kanpotik ekarri, beste aukera bada, kanpotik ekartzea hondakinak zubietan erretzeko. Aipatu duzu baino gehiagotan, eredua aldatu behar dela, eredu aldaketa bat ezinbestekoa dela. Hori egiterakoan, ze puntutaraino da ardura herritarrona, eta noraino da ardura erakundena, edo bien arteko oreka hori non kokatu behar da? Zalantzari gabe herritarrok kontziente izan behar dugu hondakinen aferan edo hondakinen asuntuan guk ere badaukagula zer esan, ez? Instituzioek derrigor hartu behar dituzten neurri zorrotzak. Azkenean hitz egiten ari gera, hondakinak gaizki tratatzeak edo hondakinak gaizki biltzeak ekartzen ditula ondorio ekologikoak, arazo ekologikoak, ez? Kutsatu egiten dugula. Eta hortaz, kontziente garen momentutik aurrera, instituzioek erabaki ausartak hartu behar dituzte, baina herritarrek ere instituzio erabaki horien parte izan behar dugu. Eta azkenean denok batera egin behar dugu, horretan hor zalantzarik ez dago, ez? Baina orain arte edo azken urtetan nik uste dut ja kontzientzia hori pizten ari dela, baina zenbat urtetan eta zenbat hamarkadetan esango nuke, ez? Hondakinak atera ditugu etxetik egunero, utzi ditugu askotan nahastuta poltsa batean, eta hurrengo egunean kontenedorea edo dena delakoa hutsik zegoenez, ez zegoen arazorik, ez? Baina gero gertatzen da Zaldibarkoa. Ikusten dugu arazoa beste leku batetara ere eman dugu zabortegi batetara, ere eman dugu beste nonbaitera, eta, han ez denez ikusi, mendizulo batean dagoenez, lako gauzak gertatu artez gera kontziente izan. Gaiz apur bat aldatuta edo, nola baloratuko zenuke, Zaldibarkoa gertatu denetik orain arte, Jaurlaritzak guzti honetan egin duen kudeaketa? Eskaxa. Eskaxa, oso eskaxa. Bai, lehenengo momentutik ikusten dugu, Jaurlaritzak jakinarren, ez, hor gai arriskutsuak bazeudela, berak baimendutako gai arriskutsuak zeuden tartean, ikusten dugu, hori, ez dakit, arratsaldeko 4:00 gabeko 12:00 arte, 8 orduz, hor ditugu suhiltzaileak lanean, ditugu ertzainak lanean, gurutze gorrikoak lanean, eta ez daude jakinaren gainean amiantoa zegoenik, bestelako gai arriskutsuak zeudenik ere, ez? Eta ja, lehenengo momentutik hor badago deskoordinazio izugarria. Gero, airearen kalitatearekin hori ja izugarria izan zen, aire kalitatea ona zen, baino oraindik emaitzak jakin gabe, dioxina eta furanoen emaitzak jakin gabe airearen kalitatea ona omen zen. Gero jakin genituenean emaitzak, leihoak itxi, kirolik ez egin, eta tamalgarriena guzti honetan da pixka bat gaia atera zela eta indar hartu zuela lehen mailako partida bat zegoelako, futbol partida bat zegoelako, ez? Eta, dudari gabe, jokalariak ere zaindu egin behar dira, baina bertako herritarrak, 24 orduz aire hori arnasten ari diren herritarrak, nik uste dut ere badaukatela bere garrantzia, ezta?
eta ez zaio behar bezalako garrantzia eman. Hasieran ikusten dut badagoela hor principio de precaución edo esaten dana, ez? Hasiera batetik zabortegi batean eta gai kutsakorrak eta arriskutsuak dauden zabortegi batean sute bat baldin badago, lehenengo momentutik badakizu hor zer erretzen ari den, ez? Badakizu da errauskailu bat da, erraustegi bat da, eta hor ez dago ez tximiniarik, ez filtrorik, ez dago ezerre. Hori aire librean dago. Orduan, ja lehenengo momentutik neurriak hartu behar ziren eta ez ziren hartu. Duela urte batzuk, garai hartan, atezatekoa jartzen saiatu zenean Aldundia, eta kontrako mugimendua handia izan zen, zabala izan zen, zuk uste ordutik ona herritarren pertzepzioa aldatu dela, herritarrek kontzientziazio maila altuago dutela zaborrarekin egin beharreko kudeaketaz? Bai, ez dauka zalantzarik. Gauza bat, Aldunditik etzen atezatekoa jartzen saiatu, ze hori udal kompetentzia da, udalek erabakitzen dute zein den bilketa sistema, ez da Aldundikoa, Aldundiak ez du horretan hitzik, eta udal bakoitzak erabaki zuen bere garaian zer egin nahi zuen. Eta erantzuna horrelako erantzun potentea izan zen, baina nik uste dut denoi gelditu zaigun zera bat izan dela gaur egun inork ez duela, behintzat ez duela publikoki esaten, ez duela ondo sailkatzen ez ditula hondakinak, ez? Hor badakagu beste maila bat daukagu, nik uste dut orain geroz eta Gipuzkoar gizartea geroz eta birziklatzearen aldeko pausuak eta ematen ari dela, herritarrak kontzientziatuagoak gaude baduela 10 urte baino, eta bide honetik goaz, naiz eta batzutan prueba error, akatsak, gora bera, baina nik uste dut bide honetik goazela, baina hor jarraitu behar dugu. Herritarrek kontzientzia gehiago duten arren, badirudi erakundeetatik kontzientziazio maila hori ez dela isladatzen bete-betean ez bintzat? Lehen aipatu dut ez azkenean ereduari buruz edo hitz egiten ari garenean ikusten badugu badokagula azpiegitura bat, eraiki digute azpiegitura bat, egunotan martxan jarriko duten, eta da errauskailua. Errauskailua baldin badago diseinatuta tona kopuru konkretu bat erretzeko 200.000 tona erre behar ditu urtean, 2 labe ditulako eta bete-betean lan egin behar dutelako, geroz eta hobeto egiten badugu, geroz eta gehiago sailkatzen badugu, geroz eta hondakin gutxiago sortzen badugu, geroz eta arazoa handiagoa daukagu erraustegian. Orduan hori da guk hasiera-hasieratik planteatzen genuena, ez? Ez bakarrik erraustegiak kutsatuko duena eta sortuko ditun dioxina eta furanoak azken egunetan hainbeste aipatu ditugun dioxina eta furanoak sortuko ditu erraustegiak, horrezaz gain erraustegi horretara eraman behar ditugu 200.000 tona hondakin urtero. Eta udalek eta herritarrek geroz eta hobeto egiten badugu, geroz eta arazo handiagoa daukagu. Horregatik, azpiegitura zurrunak ezin dira egin hondakinen kudeaketarako. Argi dago geroz eta hobeto egin behar dugula. Eta 35 urtetan asko hobetu behar ditugula gure emaitzak. Orduan 35 urtetan hobetzen baditugu, geroz eta arazo handiagoa izango dugu erraustegiarekin. Erraustegiaz ari garela, joan den abenduan jakin genuen, GHKak zu eta Iñaki Errazkinen aurkako espediente berri bat irekiko zuela, nahiz eta kontu auzitegiak zuen aldeko ebazpena eman zuen. Zertan da orain guzti hori, zertan da gaia? Txosten bat eskatu dute, eta txosten horretan, lehen kontu auzitegiak aztertu zuen galera kontablerik edo ez zegoela, eta orain esan dute aztertu nahi dutela ia erantzunkizun patrimonialik edo baote dagoen guk hartutako erabakiaren atzetik. Ez guk, ez Iñakiketanik. Duela gutxi Asensiok esan zuen moduan, erabaki hori Gipuzkoako udalen ordezkariek hartu zuten, eta Iñaki Erraskin da bilok izan ginean erabaki hori sinatu genuenak. Baina erabaki hori konsortzioko batzarrean hartu zen, eta Gipuzkoako udal guztien ordezkarien gehiengoarekin hartutako erabaki bat da. Eta orain ikusiko dugu ze bide ekartzen duen horrek, ez? Oraindik hainbeste urteren ondoren pentsatzen duzue erraustegi eraiki ez balitz uneotan askoz zabor produkzio baxuagoa izango zela Gipuzkoan?
Bai, nik uste dut hartu zen bidea bide egokia zala, ez dago zalantzarik, hori da agintzen digutena bai mugimendu ekologistetatik eta bai Europar instituzioetatik, ez? Hori da agintzen digutena eta bide egokia hartu zen, naiz eta gero lehen aipatu dudan moduan, errauskailua elikatzeko hondakinak behar ditugunez, eskuko frenua jartzen zaio bide horri eta geldoago goaz, ez? Baina nik uste dut bide egokia hartu zela eta bere zea utzi zuen, ez bere poso hori utzi zuen eta hortan bagoaz, poliki-poliki baino bagoaz. Amaitu horretik ez dakit, aipatu gabe utzi dugun zerbait aipatu nahiko zenuken, erraustegiaren kasuaren inguruan, Zaldibarren inguruan? Ez, hori instituzioei dei bat egin, hausar jokatzeko. Hondakinen gaia badala gure egunerokotasunean daukagun gai bat, naiz eta askotan beste alde batetara begiratu dugun. Ausardiz jokatu behar da, erabaki ausartak hartu behar dira, eta horrek ekarriko duen gauza bakarra da ongizatea edo guztion mesedetan, ez? Orduan, instituzioei dei hori egingo nieke, erabaki ausartak hartzea, eta herritarroi bere horretan jarraitzea, eta gauzak ondo egin behar ditugunaren konbentzimentuz, gauzak ondo egin. Ederki Ainhoa Intxaurrandia eta eskerrik asko gaur gurekin izateagatik. Zuei, mila esker.